Kaixo artistak, zelan zoazte letrekin. Bueno, hementxe ikusten duzuenez, letra kuriosoa daukagu. Nola deitzen da, bai, ni letra. Andereño hitza esaten duzuenean, soinu hori oso ondo identifikatzen duzu, ezta? Baina, andereño nola idazten da, ala enerekin. Gero esango didazue, nola idazten dugu ene. Gora, bera, buelta eta bustana, baina goian txapela. Eta ene maiuskula, gora, bera eskumara eta berriro gora, iaia kriskras eginda eta txapela jarri. Bere silabak dira, ni, ñu, ño, ña eta ñe, ezta? Eta noski, eine imaginatzen dugunean nortaz akordatzen gara andereñotaz, ezta? Beraz, begiratu irudiak, begiratu zer gertatzen den hor irudian. Badirudi arrainak zehozer egin duela, ezta? Ea ba, andereño, bai arrain moñoñoa. Moñoñoa, piraña, kontuz, etzartu atza uretan. Nieka, hau mina. Kontuz ibili arrainekin. Beraz, galdera baten bat egingo dizut, zuk irakurri lehenengo nahi baduzu, itxarongo dut pausatu nahi baduzu. Bale, galderaren bat, norekin dabil ba umea? Eta zer egin nahi du? Eta zer gertatu zaio? Suposatzen dut erantzun duzula, ezta? Eta letra honekin zer daukagu? Ikaragarri, barregarria. Itxarongo dut zuk irakurtzeko pausatu nahi baduzu. Nere txanda. M, N, Ñ. Alfabetoa ikasten ari dira. Eñaut, Begoña, Iñigo eta Mariñe. Txori, txoriño. Irri, irriño. Izar, izarño. Txiki, nimiño. Maite, maiteño. Agur, andereño. Ea Iñaut, Begoña, Iñigo eta Mariñe topatzen duzu, Bai? Ze ikasten ari da bakoitza? Venga, segitz. Baten bat, beste bat gu posposi gaudenean, beste bat gauekoa, batzutan eguna garbi, eskarbi dagoenean ikusten duguna, eta bestean ere kontrako, ez da ni oso handia naizelako. Bale, einerekin beste letra kurioso bat daukagu, ez da? Eie, ez da? Ele bikoitza. Eie, ez da? Hortxe, bai? Egi, ju, jo, ja, eta je, ez da? Eta hitz baten bat agian erabiltzen dugu, baina nik hemen agian tortilla bielerekin, ez dakit nik idazten den, agian idazten da, ez dakigu ja edo, beste ele bat jarri behar diogu arrautzari kentzen diolako, arrautza hitzak ez dauka ele, ez da? Ea, plater baten bat ezagutzen duzuen, isilduko naiz, ikusi makusi. Hitz bat tez hasten dena, zein da? Ikusi makusi. Hitz bat oz hasten dena, ikusi makusi. Hitz bat pez hasten dena, beste hitz bat jez hasten dena, eta beste bat enez hasten dena. Ea ba, irakurri nahi? Hau da hau janari pila, paella, patata tortilla eta vanillazko gaietak.
Beraz, zuek ariketan, agian baten bat aukeratu beharko zuen, nik ez dut esango. Eta hor peiok ere zeo zer dauka, ezta? Bi hitz agertzen dira, maiot, baieta. No, agian noizbait bizikletarekin ikusi nauzu, ezta? Txirrindulariok maiota erabiltzen dugu. Eta gero baieta zer da? Gero esango didazu, agian gelako baten batek baleta egiten duenez, erreza da. Beste bat arte artistak,